Hitzak, soinuak, hizkuntzak, ahoskatu, entzun eta idatzi egin ohi ditugu. Baina nolako forma du pianoaren soinuak? Nolakoa agur batenak? Gaur soinu horiek ikusgai egingo ditugu. Antzekoa da zuen enpresetan, zuen lantokietan gertatzen dena. Kalitatearekin konprometiturik zaudete, eta kalitateak euskara du bidelagun. Gaur ikusgai egingo dugu zuen konpromiso hori. Hori da berez bikain. Persona askoren etengabeko lana eta lorpena aitortzen duen agiria. Inplikazio hori ikusgai egiten duena. Euskara bultzatzen jarraitzeko inspirazio iturria eta eredua zarete. Eta zuen eguneroko ekimenak, gaur, uinforma hartuko du guztion aurrean. Gaur euskara ikusi egingo dugulako. Hitzeginez, ikusgai. Ongi etorri, bikain ziurtagirien ekitaldira. Arratsaldeon guztioi bikaina dago eta zein zaila den bikaina izatea, bikain bat ateratzea. Hemen zaudeten askok eta askok bikaina lortu duzue, eta ezertan hasi aurretik, zorionak, bikain hori eskuratu duzuen guztioi. Bikain euskararen kalitate ziurtagirien ekitaldia dau, eta ondo dagizuen legean, bikain ziurtagiriak euskara eta kalitatea uztartzen ditu. Euskarak enpresetan duen erabilera eta presentzia adierazten ditu. Alegia enpresa batean, euskararen kudeaketa zein momentutan dagoen. Bikain ziurtagiriak, egina du ibilbide luzea, 7 urte hauetan, ia 200 enpresek, 196 lortu dute ziurtagiria. Eta 465 dira, bikain ebaluatzaileen klubeko kide. Bistan da beraz, bikain ziurtagiria asentatu egin zaigula, bai euskal enpresetan, baita erakundeetan ere, eta nola ez, gizartean. Enpresetan oso garbi ikusi duzue, merkatuan aukerak bilatzea eta aurkitzea ezinbestekoa den garai honetan, euskarak aukerak zabaltzen dituela. Mugak ez baino, aukerak sortzen dituela jendeari zerbitzuak eta produktuak euskaraz emateak. Geroz eta jende gehiago da, euskaraz bizi dena, bizi nahi duena, eta geroz eta gehiago produktuak eta zerbitzuak euskaraz nahi dituzten jendeak. Eta era berean, geroz eta jende gehiagok euskaraz egin nahi du lan, beharra. Geroz eta langile gehiago dira, behargin gehiago dira, lantokietan ere euskaraz jardun nahi dutenak. Merkatuak eskatu ala, zuetako askok eta askok, esan diozue baietz erronka horri eta bikain erantzun. Ziurtagiri honek, enpresak lehiakorrago izaten laguntzen du, balio ofiziala dute ziurtagiri hauek, publikoak dira eta doakoak dira, eta hori oso azpimarratzekoa da. Egindako ahaleginaren sari dira eta helburu argia dute, euskararen erabilera etengabe haztea. Hemen zaudeten enpresetako eta erakundetako ordezkariok lan asko egin duzu isilean, euskarak bere tokia izan dezan, kalitatez eta profesionaltasun handiz, txinaurri lan egin duzue xede jakin batekin. Eskaintzen dituzuen produktu eta zerbitzuak euskaraz ematea, eta horretarako beharrezko diren lan prozesuak aldatzea, fintzea eta moldatzea. Gaur lan isil hori denon aurrean bistan jartzeko eguna da. 39 enpresa zarete ziurtagiria jasoko duzuenak. Eta 118 egiaztatzen lana egin duzuen ebaluatzaileak. Guztion txaloa eta eskerra jasoko duzuenak, zue guztiok, erakutsi duzuen konpromisoa eta kemenagatik. Zuek egindako ahalegina ikusgarri jarriko dugu, bistan jarriko dugu, atzean ikusten diren uinoiek erakutsiko digute bikain ziurtagirien metafora. Uinoiek lagun izango ditugu gaurko solas hitz guztietan. Eta lehen da bizi, hizkuntza politikarako sailburu ordea. Patxi Baztarrika jauna.
Lehendakari jauna, sailburu Andrea, agintariok, lagunok, arratsaldeon eta eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko aldez aurretik zuen arretagatik. Gaurkoa zorionak emateko momentua da. Zorionak aurtengoan bikain eskuratu duzuen 39 enpresei. Badakigu bikain ez dela opari bat, kalitate parametroetan egiten den kanpo ebaluazio zorrotza gainditu duzue eta zuena da meritua, zuentzako dira zorionak. Eta zorionak ez ezik eskerrak ere emateko momentua da. Eskerrak ebaluatzailei ezinbestekoak zaretelako lan honetan, eskerrik asko bene-benetan. Eskerrak baita ere Euskaliti, Euskalitek eskaintzen duen ezagutza eta egiten duen lanaren koordinazioa behar-beharrezkoak ditugulako. Eskerrak baita ere Artezkaritza Kontseiluko kide zeraten erakundioi, Confebask, Adegi, Zebek, SEA, Euskadiko Kooperatiben Konfederazioa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, Euskaltzaindia, Eudel, eskerrik asko guztioi, eta eskerrik asko baita ere hizkuntza politikarako sailburu ordetzan, lan honetan ari direnei, ari zaretenoi, zuzendariari, zerbitzuburuari eta teknikariei. Eta bikain eskuratu duten 39 enpresa horiei, zorionak ez ezik eskerrak ere eman nahi dizkiet. Eskerrak eman nahi dizkiet oso garrantzitsuak diren mezuak gizarteratzen ari direlako. Mezu bat da, ez dela ameskeria, euskarari gero eta leku handiagoa egitea enpresetako paisaian, bezeroekiko harremanetan eta laneko harremanetan. Beste mezu bat plazaratzen ari direna da, guztiz komenigarria dela euskara ere txertatzea enpresaren eguneroko jardunean. Komenigarria noski, gure gizartean euskararen erabilera normalizatzen jarraitzeko, jakina baietz horretarako, baina komenigarria gainera enpresaren beraren interes komertziala delako. Enpresako giroa euskalduntzea, euskara ere erabiltzea enpresako zerbitzu, hizkuntza gisa eta lanhizkuntza gisa enpresaren beraren interes komertziala dela erakusten duzuelako, alegia euskarak ez duela enpresaren fakturazioa murrizten alderantziz, baizik. Euskara karga ez, baizik eta abantaila dela, pizgarria dela, enpresa lehiakorragoa eta arrakasta komertziala handiagokoa izatera iristeko. Hori da, 39 enpresa horiek ematen ari zareten beste mezu bat, mezu benetan garrantzizkoa. Eta horrexegatik mezu horiek plazaratzen ari zaretelako eskerrik asko benetan. Joan zen ekainean Gobernu Kontseiluak Jaurlaritzaren euskararen agenda estrategiko onartu zuen. Eta agenda jendaurrean aurkezteko ekitaldian, lehendakari jaunak, hizkuntza eskubideen betetze mailari buruz hitz egiten ari zala, gutxi gora bera, hauxe esan zuen. Esan zuen, ez gaude konforme, naiz eta asko hobetu dugun urteotan, hobekuntza tarte handia daukagu. Hori esan zigun. Lehendakari jaunak hizkuntza eskubidei buruz une hartan esan zuena, nik bete-betean gaur lanmunduko euskararen erabilera mailari buruz esango nuke. Asko hobetu dugula urteotan, hori horrela da, aurrera goazela, ez gaudela geldi, baina ez gaudela konforme. 1987 gaur arte alegina handia eginda. Alegina ehunka enpresek, alegina Eusko Jaurlaritzak, baina etekin handiagoa atera behar diogu aleginari. Ondo egindakoa asko da. Askoren artean egindako lana dago. Eta hori guztia palanka moduan hartu eta hobetzeko obligazioa daukagu denok. Horixe baita euskararen eta kalitatearen leloa. Erabili eta erabili, hobetu eta hobetu. Zertan hobetu? 3 arlo aipatuko ditut. Arlo bat da lanbide heziketarena. Derrigorrezko hezkuntzaldi osoan 80% gora dira ikasketak euskaraz egiten dituzten edo bietara, hizkuntza bietan egiten dituzten ikasleak. 80% gora. Lanbide heziketara jauzi egiterakoan ordea, 4-3 ikaslek gaztelaniaz egiten dituzte ikasketak. Agian duela 10-15 urte etzen posible, baina gaur urrats efektiboak ematen ari gara eta emango ditugu, bai euskarazko eskaintza sustatzeko eta baita ere B eredua sortuko dugu. Euskara eskolako hizkuntza ez ezik, lanerako hizkuntza ere izan dadin. Beste arlo bat enpresei dagokie.
enpresetan praktikak egiteko ikasleak hartzen dituztenean lana euskeraz egiteko aukerak areagotu ditzaten. Eta beste arloa da lanitz bera hobetzea. Horretarako esperientzia pilotu bat jarriko dugu abian datorren urte honetan, 10 bat enpresarekin hitzartuta, euskara lanhizkuntza gisa erabiltzera iritsi daitezen. Guztiz bateragarria baita, munduan merkatua zabaltzea eta aldi berean euskara izatea lanhizkuntza hemengo enpresan. Elai enpresak hori lortu du. Zergatik ez beste batzuek ere. Ea denon aleginarekin hori lortzera iristen geran. Zorionak beraz 39 enpresei, eskerrik asko guztioi. Baztarrika jaunak, sailburu ordeak lana jarri ezkigu beraz, Erabili eta hobetu. 3 esan digu, erabili eta hobetu. Hori da, daukagun erronka. Bikain ziurtagiri hauek eta ekitaldi hau ezinezko lirateke jakina enpresarik eta erakunderik gabe. Hor, zutabetako bat. Bestea berriz, sailburu ordeak berak aipatu duen eran, ebaluatzaileak 128 kide eskuzabal ebaluazioan parte hartu dutenak. Ebaluatzaileon lana gure lantokietako eta erakundeetako lana neurtzea da. Balio izugarri du gainera zeregin honek, enpresetan, erakundeetan, eskolan, euskara modu naturalean eta eraginkorrean txertatuta dagoela egiaztatzen dute. Erabileraren eta kalitatearen berri ematen digute. Balio izugarriko zeregin hori eskerrik asko handi batez estimatu nahi dugu, hitz eta kantuera duen eskerrik asko indartsu batez. Hitz bakoitzak garrantzia duela esaten digun eskerrik askoa. Eskerrik asko esan nahi dugu, gure txaloak eskainiz. Eskerrik asko esan nahi dugu, gure txaloak eskainiz. Bikain sariak banatzen ari, gara gaurkoan poz handiz. Ez litzateke posible izango, zuen bitartez ez balitz. Ebaluatzen ari zareten, andre eta gizon ausartak. Ebaluatzen ari zareten, andre eta gizon ausartak. Gure aitortzak merezi zuen, egindako lan apartak. Mil esker eta jaritzazue, gu guztion eskuzartak. Gure aitortzak merezi zuen, egindako lan apartak. Mil esker eta jaritzazue, gure guztion eskuzartak.
Ohorezko eta lujozko eskerrik askoa ebaluatzaile guztioi, zorionak, biba zuek. Enpresa eta erakundei ere bai, jakina, bikain ziurtagiria zari gara, eta segidan hitz egingo digunak, badaki honetaz zerbait, enpresa mundua oso ondo ezagutzen du, eta bera dugu egokiena ziurtagiri hauek enpresarentzat esan nahi dutena azaltzeko. Bera, Confebaskeko presidente ordea da, Ana Belen Juaristi. Lehendakari jauna, sailburu Andrea, sailburu ordea, agintariok eta hemen bildu zareten jaun Andreok arratsaldeon. Confebasken izenean oso gustora nator gaur bikain zigurtagirien banaketa ekitaldi honetara. Badakigu zein den zigurtagiri honen azkenik dagoen lana, eta lan horrek eskatzen duen konpromiso eta implikazioa. Horregaitik, gaurko ekitaldi honetan, ziurtagiria jasotzen duzuen enpresak eta erakundeei, Confebasken izenean, zorionik beroena luzatu nahi dizuet. Baita eskerrak eman ere, azken finean, zuek egindakoarekin, lan horretan jarraitzeko bidea sendotzen lagundu duzuelako. Eta nola ez, alaber, gure eskerri beroena ere, ebaluaketaleek egindako lanari. Zuen borondatezko ekarpenik gabe guztiz hau ez litzaiteke posible izango. Euskal gizartea elebitasun orekatu bat lortzearen alde lan egiten ari da. Guztiok izan dezagun aukeratutako hizkuntza bizitzeko aukera. Eta euskal enpresak eta enpresa gizon emakumeek ere erronka honekiko beraie konpromisoa erakusten jarraitzen dute. Erakuskarraren erabilera lan esparru ere sendotzearen alde. Guztion artean pauso sendoak emanez jarrai dezagun. Elkarlanean aurrera egiten ari gara, eta hala egiten jarraituko dugu, ziur. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ana Belen Juaristi, Euskal enpresa gizon eta emakumeen konpromisoa. Hori azpimarratuko dugu, elebitasun orekatua duen gizarte baten alde lanean segitzeko. Eta orain, gaurko ekitaldi honetan, hauek ere, hiru gizaseme hauek ere, euskara dute ardatz, etxean bikainak dira, baina etxekoa mundura zabaltzen artistak direla erakutsi digute. Jean-Michel, Jean eta Thierry. Kalakan! Aldapeko sagararen adararen punjan, punjaren punjan, txoria zegoen kantari. Txirurirurim, txiruriruram, nokaditu ote du kantu eder hori. Txirurirurim, txiruriruram, nokaditu ote du kantu eder hori. Aldapeko sagararen adararen punjan, punjaren punjan, txoria zegoen kantari. Txirurirurim, txiruriruram, nokaditu ote du kantu eder hori. Txirurirurim, txiruriruram, nokaditu ote du kantu eder hori.
zolaren zola, lili papa dago beilari. Txirurirurim, txirurirura, nok bilduko ote du Lili Sarmantori. Txirurirurim, txirurirura, nok bilduko ote du Lili Sarmantori. Sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo sagara yo de la sagara yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara Uriarte Anderea, Sailburu Anderea. Lehendakari jauna, agintariok, entidade eta enpresa ordezkariak, lagunak, arratsaldeon eta eskerrik asko ona etorri zareten guztioi, Eusko Jaurlaritzaren izenean eta neure izenean ere. Euskararen egunen adien artean kontatu behar dugu gaurko hau. Izan ere, gaur ikusgai dugu denon begien aurrean lanon baten emaitza. 39 enpresa zarete gaur bikain ziurtagiria jasotzen duzuenak. Alor ezberdinetako enpresak. Neurriz eta kokagunez ere ezberdinak. Baina bada zerbait denak bat egiten zaituztena. Euskara zuen jardueran txertatzeko erakutsi duzuen bikaintasuna. 39 bilbide, bestein beste borondate bateratuta. 6.000-tik gora langile, ezin konta ala bezero hornitzaile lankide. Unibertso oso bat, Euskararen unibertsoaren barruan. Eta hori dena da, gaur ikusgai egiten zaiguna hemen, bikain zigurtagiria jasotzean. Hitz eginez, ikusgai. Erabiliz, ikusgai. Kalitatezko lanarekin bat, ikusgai. Horrela zen nahi dugu Euskara, baita lanaren munduan ere, ikusgai agerian, Espainetan eta begietan. Ese era precisamente el espíritu que latía en los recuerdos que en 2006 suscribió el Gobierno vasco con las organizaciones empresariales vascas, Confebask, ADEGI, CEBEC y SEA, y los sindicatos mayoritarios de Euskadi, ELA, Comisiones Obreras, LAB y UGT, así como en el acuerdo suscrito en 2007 con la Confederación de Cooperativas de Euskadi y ese mismo año con las cajas de ahorros vascas. En aquellos decisivos acuerdos hallaremos las raíces de lo que hoy es el certificado de calidad en la gestión lingüística, Bikain. Y este certificado, que cuenta con el máximo reconocimiento en el mundo del trabajo y en el conjunto de la sociedad vasca, es un componente esencial del programa LANITZ, instrumento esencial de la intervención del Gobierno vasco en la promoción del uso del euskera en el ámbito sociolaboral. Bikain ziurtagiriak, kalitatearekin loturiko ziurtagiria denez, ebaluazioa du oinarri-oinarrian. Ebaluazioa zorrotza, enpresa bakoitzak euskararen erabilerari eta presentziari dagokienez, alor ezberdinetan lortu duen maila neurtzen duen ebaluazioa. Irizpide zehatzez egindako ebaluazioa. Aitorpenaren eta hobekuntzaren ataria. Eta ebaluazioak Eusko Jaurlaritzak
urtez urte abiarazten duen kanpo ebaluazio horrek berak ezinbesteko gisa osagai bat du muin-muinean, ebaluatzailea. Laureundik gora dira gaur bikain ebaluatzaileen klubeko kide diren ebaluatzaileak. Eta horietatik, 129 parte hartu duzue aurtengo ebaluazioetan. Nire esker beroenak adierazi nahi dizkizuet, gaur eta hemen, ebaluatzaileoi eraginkortasun handienaz egin duzuen lanagatik. Gogoan gordetzekoa da, benetan zuen ezinbesteko ekarpena. Ebaluazioa gauzatzeko prozesuan, hizkuntza politikarako sailburuordetzarekin izan du baita ere beste laguntza preziatu bat. Euskalit, bikaintasunerako Euskal Fundazioarena hain zuzen ere. Aipamen berezia merezi du erakunde horren lan eraginkorrak. El euskera avanza con paso firme también en el mundo del trabajo. Y la evolución del certificado Bikain acredita precisamente ese avance. Las cerca de 200 empresas que hoy cuentan con ese certificado suponen otros tantos puntos de referencia que nos guían a todos en la labor de extender el uso del euskera en este ámbito. Y estamos plenamente decididos a aprovechar el impulso que suponen sus buenas prácticas. Ez dut bukatu nahi, beraz, gaur bikain jason duzuen enpresei nire zorionik beroenak eman gabe. Gure aldetik, Eusko Jaurlaritzaren aldetik, bikaintasunen aldeko lanean jarraitzeko konpromisoa berritzen dugu. Eta zuen aurrean berritu nahi dugu, hain zuzen ere, konpromisori. Zuen praktikak euskara ikusgai egiten duelako. Eta hori da euskararentzat nahi duguna, lan munduan ere, ezpain begietan ikusgai izan dadila. Mila esker. Uriarte Anderea, Sailburu Anderea, eskerrik asko, unibertso osoa, hemen zaudetenak, Euskararen unibertsoan, Euskara ikusgai lan munduan ere. Uriarte Anderea, jeitsi egin zara, baina zuri, Patxi Baztarrika Sailburu ordeari, orain lagun izateko eskatu nahi dizuet, izan ere, gaurko ekitaldiko unerik garrantzitsuena iritsi da, bikain oroigarrien banaketa egiteko unea da hau, aurtengo bikainak nortzuk zareten ikusteko unea da hau, hortxe daude oroigarriak, eta honen guztiaren lekuko izan dugu hasieratik, eta hau zertifikatzera etorri da urrezko lekukoa. Lehendakari jauna. Eta iruditzen bazaizue, urrezko lekukoa eta banatzaileak prest ditugula, aurtengo ziurtagiriak eta oroigarriak banatuko ditugu. 7 dira aurten oinarrizko ziurtagiria eskuratu duzuenak, 7 zarete, 20 ertaina edo zilarrezkoa esango genukena, eta 12 goi maila edo urrezkoa esango genukeena. Beraz, deitu ala oroigarria eta ziurtagiria jasotzera etortzeko eskatuko dizuet. Oinarrizko mailarekin hasiko gara, Autobuses La Unión S.A., bulego nagusia eta Bilboko txarteldegia. Aurrera. Autocares Zalla S.L. Artzabe. Carrefour Merkatal Zentroak, Ekialdebus SL, Fomento de Construcciones y Contratas S.A., Hernani eta Urnietako ordezkaritzak, Vigiola S.A.,
eta Zaintzen S.A. Hoi guztiak beraz, oinarrezko maila lortu duzuenak eta gero talde argazkirako hementxe denok ikusgai izan gaitezen. Tarteko mailan, Alaiki zerbitzu giza kulturalak. Asko zarete meritua duzuen enpresak, Autobus Eskuadra S.A. Amurrio eta Bergarako egoitzak. Biharko Gipuzkoa, Bulego Orokorra eta San Jose egoitza. Donostia Kirola. Ez zaidan inorra azten. Edertek Kooperatiba Elkartea. Begoñako Andramari irakasleen Unibertsitate Eskola. Fagor Arrasate Kooperatiba Elkartea. Baita Fagor Ederlan Powertrain negozioa. Eta Fagorretik baita Fagor Industrial Kooperatiba Elkartea ere. Fagorrek beraz, 3. Hiru ziurtagiri eta oroigarri. Segi dezagun, Gasteizko Udalaren gizarte etxeen sarea. Gaztetxo Eskola. Giroa S.A. Gipuzkoako ordezkaritza. Hementxe dator Giroa, ezta? Bai. GMSM Medioambiente S.A. Segi dezagun, GSR Kooperatiba Elkartea, Usurbil eta Zegamako zentroak eta Segura eta Markina Xemengo egoitzak. Aurreskolak Partzuergoa, Bulego Orokorra eta Ermua Ariznabarra Gasteiz eta Orbea Eibarko aurreskolak. ASA, Hijos de Antonio Areizaga S.A. Lagunaro Aseguruak. Lagunaroko ordezkaria, hementxe, bai. Eskerrik asko, ongi etorri eta zorionak. Ulma, Kooperatiba Elkartea. Ziurtapen eta zerbitzu enpresa, Izenpe S.A. Eta Zugaztel S.A. Eta aurrera segiko dugu, urrezko ziurtagiria edo goi mailako ziurtagiria lortu duzuen enpresekin. Zikautxo Kooperatiba Elkartea. Lehen da biziko ordezkaria, Zikautxo. Elai S.L.
Ibai Zabal ikastola. Ibai Zabal ikastola eta baita beste ikastola bat ere, Kirikino ikastola. Laboral Pasaia Uzturre 2003 SL. Lauro ikastola kooperatiba elkartea. Lauro ikastola hemen, Maizpide Euskaltegia Barnetegia. Maria eta Jose ikastetxea. Olabide ikastola. Donostiako tranbia TSST. Tinko Euskara elkartea. Eta Udarregi ikastola. Aizue, hauxe da argazkia. 39ak, eta ez gara deskuidatu, beraz, oroigarriak desagertu dira, 39ak, zorionak, denoi, bene-benetan, merezi duzuelako, bikainak zaretelako. Zorionak! Eskerrik asko guztioi, eta segi, hemen lehen esan diguten bezala, erabiliz eta hobetuz. Zorionak egin duzuen lanagatik eta eskerrik asko, benetan. Bikaintasuna lortu duten enpresa eta erakundeak ditugu hauek, esan dugu, aurten 39, hemen gure aurrean eta argazkian bistaratuta zerbait badela erakusten duena. Bikaintasuna ez da erraza izaten eskuratzen, lana gogotik egin behar da bikaina izateko, hori etxeko txikienek ondo egiten zerbait da, noski, eta gaur etxera joandakoan, zue guztiok ere baduzue etxean, zuen nota erakusteko aukera, bikaina zaretela erakusteko aukera. Euskara eta kalitatea, lan munduan, hori da ziurtagiri honek erakutsi nahi duena eta azpimarratuko duguna. Kalitatearen bidea eta euskara biak uztartuta, bikain kalitate ziurtagiriak. Eta aurrera segiko dugu gaurko ekitaldiarekin, lehendakari jauna, lehenik eta behin eskerrik asko ekitaldi honetan lekuko izategatik eta ziurtatzaile izategatik, eta bigarrenik zurea da berba orain. Nahi duzunean. Gipuzkoako Batzar Nagusietako presidenta, herri agintariok, herri ordezkariok, gizarte agintari edo ordezkariok, jauen andreok, denok arratzaldeon guztioi. Euskal gizarteak eta bere herri aginteek ongi ezagutzen dugu euskararen ikusgarritasunaren balioa.
Gernikako estatutuak egin zuen euskara lege alorrean ikusgai, erabateko ofizialtasuna aitortzeaz bat. Bide luzea eginak gara, orduz geroztik. Gaur egun, 35 urte geroago, euskara ikusgai da, bai bere lurraldetan, baita mundu zabalean ere. Pixkanaka betetzen ari gara, Koldo Mitxelenak seinalatu zigun bide horria. Honela ze zioen, gure herriak herri artean bere tokia behar duen bezala, hizkuntzak ere berea aurkitu behar du hizkuntzen artean. Handikeri asko menturari gabe, iraupena eta hazkuntza segurtatzeko behar adinako tokia. Iraupena eta hazkuntza. Langintza hori gizartearen alor guztietara edatzen da. Denoi egiten digu dei. Irakaskuntzatik aisialdiko ekimenetara, zerbitzu publikoen eremutik alor pribatuko harremanen esparrura, kulturgintzatik lanaren mundura. Lanaren munduko lorpenak aitortzea da ospakizun giroan batu gaituena. Izan ere, bikain ziurtagiria da kudeaketa aurreratuaren aitorpen publiko formala. Enpresek euskararekin duzuen konpromisoa txalotu nahi dugu. Aurrerantzean ere horretan jarrai dezazuen bultzada eman nahi dizuegu. Euskara ez dadin maite dugun hori bakarrik izan. Lanean ere elkar komunikatzeko lanabez erosoa izan dadin. Bikain reconoce el éxito en la gestión del euskera en la empresa. La visibilidad del euskera en la actividad de la empresa depende de su uso como lengua de servicio y trabajo, de la implicación con este objetivo de calidad. Bikain acompaña y anima el compromiso con la gestión de calidad. El último informe ISO Survey de la Organización Internacional de Normalización revela que las certificaciones de calidad crecen en el mundo a un ritmo del 4% anual. Bikain acredita el logro en los objetivos del uso del euskera y, sobre todo, una filosofía de mejora en la gestión. Hoy celebramos que la empresa contribuya al avance del euskera y que el euskera contribuya al avance de la empresa. 80ko hamarkadaren lehen urteetan hasitako lanari tinko heldu diogu, urtez urte, azken urteotan lan hitz programaren bidez. Aurtengo ekainean, pausu berri bat eman genuen euskararen agenda estrategikoa onartuz. Sarreran adierazten denez, honelaxe dio, euskara bizi berritzeko daramagun prozesua bizkortu egin nahi dugu eta horretarako beharrezkoa dugu berrikuntzaren ezaugarria. Berrikuntzarako grina hori bera ekarri behar dugu euskara lan munduan normalizatzeko ahaleginaren eremura ere. La innovación es consustancial al quehacer de nuestras empresas. Aquí se percibe con naturalidad la filosofía que nos anima a plantear nuevos retos en el terreno de la normalización del euskera. Hoy reconocemos a 39 empresas comprometidas. El reto es que más empresas trabajen en euskera, con una presencia más efectiva en la producción, administración, gestión y comunicación. Azken batean, euskaraz hitz eginez, euskaraz lan eginez, salduz, erosiz, kudeatuz eta zuzenduz, euskara gero eta ikusgaiago egingo dugu. Eredugarria dugu ekitaldi honetan, aitorpen publikoa jasotzen duzuen enpresen jarduera. Bikain ziurta agiria eskuratzen duzuen 39 enpresok lehenagotik jasoa zuten 157 enpresekin batera, baduzue zer erakutsirik. Bikain ziurtagiria jaso duzuen enpresen eredugarritasuna baliatuko dugu euskararen erabilera alor sozioekonomikoan areagotzeko. Zuen lanak agerian jartzen du bidea dagoela egiteko, baina egingarria dela bide hori. Zuek egiten ari zareten bidea. Amaitzeko, nire eskerrik beroenak eman nahi dizkizuet gaur bikain ziurtagiria jaso duzuen 39 enpresoi eta nola ez, zuen aurrera bidea neurtzen modu benetan eskuzabalean aritu zareten
138 ebaluatzaileoi. Mila esker, Euskara lan munduan ere ikusgai egiten laguntzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, lehendakari jauna. Enpresak Euskarari egiten dion mesedea, eta Euskarak enpresari egiten dion mesedea. Eta zue guztiok, ziurtagiria jaso duzuenok, eredu zarete. Izan ere, bikaina beti da eredugarri. Hementxe amaituko dugu gaurko ekitaldia, amaiera, azken puntua antzokiaren sarreran izango da, eta ez ahaztu, ziurtagiria eskuratu duzuenok, agiria hortxe duzuela, eta hartzea, ez ahaztu, etxean, behar bada, txikiak dauzkazuenok, zerbait erakutsi egin beharko duzuelako, esanez, benetan, gaur bikain bat aterata joan zaretela etxera. Mila esker guzti guztioi, eta eguna bikaina amaitu.